Bueno, ba, kontatuko dizuet pixka bat nola izan den gaurko etapa. Ba, ekipo guztia geunden mentalizatuak ba, eskapa hartzeko. Eta, bueno, gehien bat, ba, errandi gu gari eta niri eskapa hartzen saiatzeko. Eta, bueno, ekipo guztia horretan lagundu digu. Eta, bueno, niri togatu zait eskapa hartzia. Nahiko azkar egin da, baina, bueno, etzi guten denbora askorik guztien. Eta, bueno, gero ja behin bi minutu hartuta, pues, ba, pixka lasaitu gara, baina, bueno, atzetik jendea tiraka segitu dago, ez diute utzi 5 minutu baino gehiago, ze sartu dire eskapadan Malori eta Galopen, eta bueno, horri bili gara tiraka eta tiraka ba, azkeneko zirkuito moduko arte, eta Malao portua hasi dugu lehenengo pasada, ba, lau minutukin edo 3 minutu eta pikukin. Horri gatu gara ja eskapadatikan bost, rompot bat, Autoni Galopen, Arriano Malori, Malakarne, Astanakoa, eta ni. Eta bueno, ba, hor segitu dugu lanean. Eta bueno, gero Galopen gehatu da, eta bueno, harrapatu digu atzetik honek, ezenek Estibarrek. Eta ja estutu gaitu, ez ginen ja pasatzen relebora, bera ja beste gerra bat inzi joan. Eta bueno, azken aurreko portuan, ba, Estibarrek arrankatu du eta bueno, jo naiz beakin. Eta bueno, gero ja goian harrapatu digu eskailek, ze Estibar generalean ongi zegoen eta bueno, ba, hortik gain ja behin pelotaiak harrapatuta, ba, ni alnun bezala ja metara iritsi naiz eta mala hoia ba, luz egin zait, baina bueno, ja egindakoarekin konforme. Eta bueno, aurreko egunetan ez du eskapada hartzerik izan, ze bueno, ikusten genuen karrera oso kontrolatu zegoela, baina bueno, gaur ikusten genuen aukera izan entzela igual metara iristeko, ze bueno, jende asko zegoen denbora galduakin eta horrela, eta bueno, igual eskaie gutziko zuela, baina bueno, sartu dire Galopen eta Malori, eta horrek ba, traba zala jarri du denbora hartzi, eta bueno, azkenean etapa ez du disputatu, baina bueno, nik uste ekipoan maila horrelako karrera gogor batean eta 220 km etapan eta 3.500 metroko desnibela izan da, ba, nik uste maila oso ona izan dela, volturreko ekiporik onenak hemen daude, eta behaien korredoro benakin, eta bueno, nik uste protagonismo eduki dugula. Eta bueno, nik uste honek erakutsi nahi duela, ba, Euskal Herriko itzulia disputatzeko aukera ba, eduki beharko genukela. Eta bueno, hori da gure ametsa eta nik uste ba, preparazio ongi dijoala horretarako. Eta bueno, hori da gure ametsa eta horretarako egingo dugu borroka.